Euskaraldia bertan da. Oye, ¿qué tenemos ahora? ¿Gazte o gorputz heziketa? Gorputz heziketa, bai. Bai. Pues menos mal, porque mira, estoy de la literatura española hasta el culo. O sea, la Celestina, el Lazarillo de Tormes, la amargada de la Bernarda Alba. Ba bai, hobeto gorputz heziketa. Baina eske musukaren puta handia da, tio. Osea, korrika eta barri egiteko, eta no naiz, osea, musukarekin ito egingo naiz eta bertan geldituko naiz, osea. Ya te digo. Lara, ¿qué llevas puesto? Kirola egiteko kamiseta bat? Ez daukagu orain gorputz heziketa? Edo... ¿Cómo kirola egiteko kamiseta bat? Llevas la camiseta del Real Madrid. Yo pensaba que tú eras del Athletic. Eta ba naiz, baina, a ber, kamiseta hau jazarrena da, munduko futbolaririk hoberena. ¿Cómo que de Hazard? No flipes, la camiseta es tuya. O sea, un euskaldun como tú, con la camiseta del Real Madrid. O sea, el equipo del imperio. Es que yo flipo, o sea, solo falta que mañana me traigas la camiseta de la Roja con el nombre de Sergio Ramos en la espalda. A ber, a ber, a ber, ez izan dramatikoa, osea, kamiseta honek ez dit egiten madrilista, zuri zureak euskaldun egiten ez zaituen bezala.